Eskerrik asko dorzetik, Nerea Zabala, psikologue, ondo esan detan bezala, loan psikologian aditu ba. Zertan datza pixka zure lanak? Bueno, nire lana, eguneroko lana, bintzat, erizain bezala ordaintzen doztie, esaten dana, ordaintzen doztie, baina hainbeste gauzat, hainbeste psikologia behar da, eta psikologia izanez, psikologia erabili beharrekoa daukagu egunero loaren asuntuetan. Gure pazienteak etorten dira, nik egiten dut, guretzetako ospitalean, eta han daukagu 9. plantan, daukagu kanpoko kontsulta bat, eta ara datoz bezeroak dinot, ze pazienteak izeten dira gero. Bezeroak dira, ze etorten dira gauez, gaueko 10 etorten dira, eta goizien, goizeko 7 etzera joten dira. Gabeko kontsulta da. Oso berezia da, gauza da arazoren bat badago, han jaki daitekela ze arazo dekon pertsona horrek, eta zelan konpondu leiken, ze tratamentu ipini leiken pertsona horrek. Bueno, hemen nire tertuliak idiek eta lagunek nahasmendu batzuk aipau ditu, ezta? Ez dakit nahasmenduen artien zein izatean diagnostiko gixen jasotzeuna? Gehiena insomnioa. Insomnixua. Etorten diez, pezeruek etorten diez, pentseten dabelako ez dabela lo egiten bidamoduen, edo gitxi lo egiten dabelako. Hor aurkitu behar dana da non dagoen arazue. Ia, neurrizek, loiteko neurrizek txarrak dizen, edo patologia bat, edo arazo bat, edo gaixotasun bat, tartean dagoen ikusi behar da, eta horretarako froga batzuk egin behar ditugu. Galdera batzuk, test batzuk, eta gero montaje batzuk, kable batzuk egin dotzaguz, jakiteko, eta bideo bat bebai daukagu, jakiteko zelan egiten daben lo. Eta ze gertatzen dan hor tartien. Eurek gabaz, datozenien, ia ze gertatzen dan. Eta ikusten da, ze pasatzen dan. Ikusi behar izetezute, bezero horren, loaldi osue. Loaldi osue, gabetatik. Baina, atetik sartzen direnien, ia badakigu nondik, antzematea, nondi dagoen arazoa. Gu daukagu zelduak, eta daukagu umeak bebai. Ume asko, datoz neuropediatriatik, eta Bizkaian daukagu, gu gara, Gurutzetako ospitalea da, horre apurtxu bete gehien daruena, sortutik, bebai datoz, baina gehiena, orduen kopuru handize dago, eta hor ikusten dugu, umeetan zemat arazo dauen, gazteengan zemat arazo dauen, helduengan zemat arazo dauen, langileengan, eta zaharrengan. Eta orduan, abaniko guztize hartzen dugu. Ondo do jakite, noa jolaik edo, ezta? Pisket, egunerokotasunea etorriz, ez? Debate asko eotea, lo ordu kantidadien ingurun. Zein da erantzune? Zuk profesional bezala ze erantzune maleik ezu? Erantzune, importantie ez da kantidadie. Kalidadie. Kalitatea. Label loea. Label loea. Orduan, label hori lortzeko zer dan. Orduan, batzu datoz, pentsetan, ni 4 ordu nahiko dekotez. Baina 4 ordu, txarrak, ala 4 ordu, gainera kalitate bakoak. Horrek ondorizoa daukaz, eta ondorizo larriak etorri leikez. Ze ondorizo mota? Ondorizo mota, bizotzekoak, burukoak, iktusak, loditasuna, hainbat arazo dakaz. Hainbat arazo. Orduen, ikusi behar dena, zer pasetan jakon pertsona horri, eta zer egin leken. Gero. Orduen, igual pixkat, zenbakitaz aztu bergo nuke baita ere, ez? Bai, zenbakitaz aztu. Bai daukagu beste kopuru bat, hipersomnia, ez decir, larregi egiten dabena lo. Bai daukagu tarte bat, adibidez, 18 urte baino berakoak, bai dekie hor 10 ordu, 12 ordu, egin liteke, 16 ordu, bai esan dugu 18 urtetik berakoak. Kopurua segaitxik ipini daben margen hori, ez dakigu, inok ez daki, segaitxik ipini daben. Eta segaitxik ipini daben 65 urte bestakegu, baina hor dago. 60 urtekoak eta 80 urtekoak bardin egin leiken lo. Kalitate ona badukate, baina... Hor, siestan ingurune uki dugu gure debatetxuta. Zuk
ze iritzi oze gomendixo emalekezu siestan inguruan? Jakitea, lehenengoz, arazorik badaukazu. Arazorik badaukazu eta siesta luzea botatzen baduzu, eta gainera buruz etzanda basauz gorantza begire, deitzen dugu en posición de supino, deitzen dutzago horreri, orduen, hola basauz balitxeke apnea asko egitea. Apnea zer da? Arnaz barik edatzea. Arnaz barik zu konturatu barik zurrumurro egiten duzu, eta zurrumurroa ez da arazoa. Zurrumurroa da zarata. Baina zarata barik, zaratan ostean, arnaz barik geratzea. Hori da arazoa. Eta gainera, siesta hori luzatu egin baduzu, luzatu zen denborarako. 20 minututan igual egin dituzu apnea gitxi, baina ordu beten edo 3 orduten, pentsau, han buru gora, zer egin duzun. Siesta luzea badira, hobe lotara joan, eta alborantzi pini. Bale, oso ondo. Ni pixken lue zaitzen hasi nahi, hor batzu egipau ditut eta otxure hoxetatik hasiko noiz. Adibidez, bauket joerie mugikorrei behire loiteko edo telesail bat jartzeko. Hori kaltegarrixe da, nire luentzat? Kaltegarrixe da, handik segidan lotara basu ez. Hori kaltegarrixe da. Argi urdinek, argi berak, berak egiten dau luen prozedure egiten dau lentotu eta portxuet egiten dau berandotu. Orduen, gazte askok mobilegaz pandemizan adibidez, edo laneko teletrabajo hori egiten danean, azkenengo momentura arte mobilegaz, ordenadorigaz, eta argi azul bat emoten dabe. Argi azul horrek egiten dabena da melatonina prozedure egiten dau apurtxu lentotu eta ez da agertzen, orduan logurarik ez dekogu. Segure dugu, berandu sartu lotara, noiz goizaldeko ordu bietan, noiz itxi behar dugu lana, noiz itxi behar dugu. Orduen, aparagaino guztizek, ordenagailu guztizek, harrek, amatau, loi eitxeko pentsetan basauz. Oso, ondo, beste otxure bat bauketena, obio dan, ez da egit, irakurtzia. Irakurtzie, hor ez daukazu argirik. Betxo, adibidez. Ez daukazu argirik, baina basauz, novela aspergarri bat irakurtzen, seguru, jauziko zarila. Baina, interesgarrize bada, zer egiten zara, esnatu gehiago. Espabilau. Eta espabilete mazara, gero, barrio, zepazetan jako, ordenagailu moduen. Atzeratu dena. Takata, ostra. Hori da. Musikigaz, bardini pasaten da. Kontzentra biten gara, da musikie aspergarrize bada, lasterringo gara lokartu, baina espada, egiten gara kontzentrau, mobidu, aldatu kanala, staizer, azkenin. Behu, irratixenare pendiente nauke, baina jara entzun dizu. Eta eskertzi zu, ze batzutan 3. aukeri izatet. Baina, kontu nukikoet. Beste kuriosidade bat dauketena, kafeinie. Ze adibidez, badau jendie, Baskalondoren kafe bat hartze dau, ja gauin ezin duna loin. Baina, badau beste jende bat daite, lota juna horretik kafe bat hartu eta ume txiki bat bezala jauna lo. Orduan, pentsatze persona goitzen mundu bat dala. Baina, kafeinie beak ze eragin dauke gure luen? Kafeinik beti egiten dabena da atzeratu gure lue. Hori argi dago eta neurrietan, guk esaten dutzago gure bezeroeri, behintzat 6 ordu behar direla azkenengo kafea hartu dugunetik. Lue hartzeko. Bai, badago, jentea, ez nik bardin jotzo, kafesne bat, edo kafe utze, edo zeo zer hartu, eta segidan lo ingo dut. Balitxeke arazon bat egotie, hori pertsona lokartu eginda, baina ez tozko konteu gero zepasedan, bera lokartu eginda, ez tozko konteu gero gabaz zelako kalitatezko loe egindaben. Ze gertatzen da, fragmenta behitzen da, portxo bet. Orduen, ziklo guztizek ez diez normal juten. Arrarue da, orduen, oin, berako nartzen bada hori normaltasunez, zer egingo dugu? Bezeroak zelan datoz. Arazu bat dagoelako, ez da? Bestela etorri ez, bestela behitu bez, bestela zeo zer gertatu arte, agertu bez. Lehen insomnixun ingurun itzin deu, eta egize da gaur egun, lehen baino gixo entzutean termino bat badala. Alare, gaetu nahi nizun,
aspalditik dagoen arazo bat da insomnixuena, edo igual gaur egon faktore batzuk indartu indabe? Faktore batzuk indartu indagabe, hori bai, hori teknologikoki sistema guztizek egin dabe, insomnio hori geiza probokeu, esan dugune, melatonina hori ez da agertzen, eta ez da agertzen, da gero azken egiten dugu, melatonina kanpotik hartu. Kanpotik hartu, non erosi daiteke melatonine? Bakarrik farmazietan, bakarrik. Baina, apurtxu bete, garaiez, torpetxuek, zeiten gara, bedarrakin, edo parafarmazia batetik, edo interneten, edo nunun galdetu, eta zozer probeu, edo zozer ibili, edo eunek esan dozte, purrutxu beterreta, listo, aregaz ja, enge dekotela, eta ja, lasterren gotela, hori insondiz hori, kendu ingoiatela. Ez da egize, ez da egize. Eta horre produktu guztize be, ez diez benetakoak. Zeko puru gitxi dekie, hori melatonina agertzeko gere gorputzien, eta insomnio hori desagertzeko. Sofagun aurretik, seguru nago behesek galdera batzuk bauzke bela. Galdetu nahi zut? Zuk zen mauz itezulo? Ba, nik ederto. Ederto. Da, kontatuko dizu segaitxik. Nik gabekoa naiz, gabeko lana dut, eta biharamonean, ze paseten da, etxe ederra daukatela. Etxe ederra daukatela? Nik etxe ederra daukat, eta ez daukat alboko inor, etxe bakarra, etxe lasaia, zaratarik ez dara entzuten, eta hori oso importante da. Orduen, edo hiri baten loitea, edo herri txiki baten loitea, oso diferentea da, faktore gogorra da hori. Orduen, turnoka basabiz, edo jakin behar dozune da, gero, zeure bizitza da zeure lana, zelakoak gure dozu zen. Zeuk aukeratu, zeure lana, zeuk aukeratu zeure bizitza. Zeure bizitzaren hostit, osasuna dator. Zeu gure dozu osasuna, ala, ez dozu gure osasuna, zu pentsau. Oso ondo nire, eskerrik asko komentatortzeatik. Nehetza bintzen masterclass bat izeten nahi da, eta seguru nahoin sofakuke ala biziko bela. Orduan, zeiruitzen bertan bukatze bat deuel. Ederto? Bazen ba. Postenaz.